Azken urteetako utxunearen ondoren gogotsu zeuden Kantoikrit lasterketako antolatzaileak herriko gabez antolatzen duten pinoi finkodun bizikleten lasterketa egiteko. Eta horra irudiak, horra inoizko lasterketa oinatiarrena izan den Kantoikrit izan ere beste edizio batzutan herrikideak aurrealdeko postuetan ibili dira borrokan, podiumera ere igo dira, baina lehenengoz irabazi du aurten oinatiar batek etxeko lasterketa. Mikel Odalde izan zen azkarrena, hasieratik ipini zen lasterketa buruan eta itzuli eutsi egin zion lehen postuari. Atzetik bigarren eta hirugarren posturako lehiak gogorra izan zuten Inigo Mugarza oinatiarrak eta Jose Enriquez marindarrak. Azken hori zailkatu zen bigarren esprinean. Eta diogun moduan, inoizko Kantoikrit oinatiarrena izan da urtengoa, Alde Zaharreko kaleetan jokatutako proban 32 txirrindularik hartu zuten parte eta haietatik 7 izan ziren oinatiarrak. Lehenengoz, nabarmendu dugu, etxeko ziklista bat izan zen txapeldun, are gehiago 12 bukatu zuten proba eta horietatik 5 etxekoak ziren. Lehen 5 artean, 3 oinatiar zailkatu ziren eta podiumean 2. Oinatiarrekin batera bazeuden beste hautagai indartsu batzuk, esaterako Iker Eskibel Eskoriatzarra, azken urteetan mendiko bizikletako lasterketetan nabarmentzen dabilen mutila, lehenengoz Kantoikrit proban, lehen 2 itzulietan Eskibelek markatu zuen erritmo bizia, baina zulaketa izan zuen eta une hori aprobetxatu zuen Olaldek lasterketa buruan ipintzeko. Eta hor ikusi dozue hain zuzen be Olalde helmuga zeharkatzen eta horra esprint erabakigarria bigarren postuagatik borrokan Inigo Mugarza eta Jose Enriquezek izandako esprinta. Mikel Olalde, zorionak, espero zeben edo? Espero ez, baina, apurra dibilik aurten da, karrera honetiko asmoak egin, baina, espero da, guztua. Noiz ikusi dozu, baiet, posible zala? Justo horri zen 3-4 batea, eta geho bate pintxagun jauk, eta hor justo bakarrik azinez baten, da hor 3-4 buelta inotenan ja ikusi dut apurra bat. Osa, referentzia hartzenen, bestiak nundu zuen da, apurra lase hartzena bueltata. Nolako zirkuitua da? Agokina da bastante teknikoa, da nahi horratzenean kurbak eta guztua egitexeat, da goi anuan apurrat bajo ibilten ez, baina kurbatan da guztua, da oso politia karreria. Zorionak 3. podiuma, beste koska bat gora, ez da? Gabon, azkenian podiuma, azkenik urteetan beti 4. ikia tokau izan xat, eta guztua, emaitzakin. Fazai elkarrekin, bigarren eta 3. azkenean esprinian, horrek pena apur bat emuten dutzu? Hortxe negoen itxoien bere atakiari, azkeneko bueltan relogokak egitzen beti bueltak tekinen behak aurretik eronik, eta azkeneko bueltia behar ito gauzako aurretik ikia, orduan itxoien negoen noiz atakauko den, eta desarrollo gogorra gaukan, eta januan, irabazin joz Horren urterako bigarren saltora? Hori da, guztako izaten poliki pauso agora mutia. Asko kostaien da, entrenamentu gogorrak inbidia, ontarako, eta berezia, eta urtia urrin dau, eta ikusiko. Aurten oinatiarrak protagonista, etxeko lasterketan aspaldiko partez, esanguratsua oso. Ikusia Mikel oso fuerte duela, eta karrera erditik aurrera 2 eta 3 relegoka bezingen arrapo, eta hortxe, podiuma jokuan egon, eta guztua, 2 edo 3 postuakin, hortxe burrukan. Zer moduz gustora? Oso gustora. Lasterketa bukatzea lortu dut, hemen hori oso zaila da. Azkenengo urtietan oso gutxi bilinaz bizikletan, hemen txikitxua duket eta enpora gutxi. Eta, hileparat entrena bitxut, hemen parte hartzeko, eta oso pozik lortutako emaitzakin. Izan be, lasterketa oso azkarra da, ez da? Da oso azkarra, oso esplosibua, eta enporana topera famida. Orduen, entrenamentu asko eskatzen da, lasterketa bukatu alizeteko, lerrotatik pozik.